Eguerdion, zer modu zaudete. Ongi etorriak izan zaitezte, crossover jaialdira eta noski tabakalerara ere bai. Mila esker, egun euritsu honetan, Kutxa Kultur Plaza honetara hurbiltzeagatik. Ados egongo zarete nirekin gaur egun paregabea da, etxean, goxo-goxo, sofa, telesail bat piztu, edo gure streaminga, beraz, etxean zaudeten hori ere, mila esker gurekin egoteagatik eta eskerrik asko ongi etorriak izan zaitezte crossover jaialdira. Dakizuenez, crossover telesaien kulturari eskainitako jaialdi bat da. Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura Departamentuak sustatu eta Kultur Factory Kultur Agentziaren laguntzarekin antolatuta. Aurten bizitzen ari garen egoera dela eta data eta formatua aldatu behar izan dugu, baina hemen gaude indarrez eta gogoz. Decía que bienvenidas y bienvenidos a Crossover y también a Tabacalera. Saludo también a quienes estáis en casa, conectados a nuestro streaming. Manteneros así on porque hoy nos espera un día intenso. Tenemos 4 estupendos coloquios. Lehenengo hitzaldia ikusten dezutenez prest dugu, gu ere prest gaude, beraz, Maitena Salinas, zuzendaritza zurea da orain. Eskerrik asko, gerarte. Eskerrik asko, Ilenia. Bueno, eguerdion, deno, eta mil esker, honek badaukela bai meritu, bikoitza hemen egotea. Baina, bueno, badakit etxean ere ziurazki milaka pertsona jarraitzaile ukiko ditugula hor, ez da, beraz aiatuko gea aratago ere iristen. Bueno, plazerra da hemen Jon Plazaola, Maili Castro eta Angel Aldarondo izatea. Bakoitzaren bio txiki bat, irakurriko dut. Jakin badakizu ez ziurazki zindan bakoitza, baina bueno, beti ere ondo dago baten bat despistatu eta harrapatzen badeu. Jon Plazaola, aktorea, urretxu arrabera, humorista, aurkezle eta gidoilari lanetan ere bere talentuaz gozatzeko aukera eman diguna eta ematen diguna gaur egun ere. Estatu mailan ezaguna da Antena 3 kateko Ahí Abajo telesaileko Iñaki pertsonaiagatik eta berriki ikusi dugu zinemetan La Pequeña Suiza. Que pasó joren La Pequeña Suizan. Eta Villaviciosa de al lado, bai, Nacho Belillana. Eta baita ere taula gainean Mandíbula Afilada, Loser, Sánchez lanetan, eta nola ez, Barre Librea programa zoragarri horretan. Sekulako arrakasta izaten ari zaretena, Aitziber Garmendia eta zuk. Ongi etorri. Eskerrik asko eta eskerrik asko danoi etortzeagatik ere. Maili Castro, kazetaritzan eta antropologian lizentziatu zen, ikasketak Euskal Herriko Unibertsitatean egin zituen, eta bere ibilbide akademikoa Bartzelonan eta Parisen egin izan duzu. EITB-en eta Euskadi Irratiko irratsaio eta albistegietatik ezagutuko duzu, erredaktore, gidoilari lanak ere egin dituzu, eta bueno, kulturarekin eta gizartearekin zerikusia duen guztia gustoko duzula, esan didate, asko, ezta? Eta horien ikusiko dugu. Bueno, gainera hor literaturako bilduma bat itzuli duzu, La Galera argitaletxe katalanarentzat, eta Donostiako emakumearen etxean antolatutako ikastaro eta ekintzetan ere parte hartzen duzu. Eta gaur egun, asko interesatzen zaigun parte hau, ikusentzunezko bere lehen proiektua zuzentzen ari da bideon, Pikuak, websaian, gero itzingo dugu horren inguruan. Ongi etorri? Eskerrik asko, eta eskerrik asko antolatzeagatik, garai zaila hauetan, crossover antolatzeagatik. Benetan baietz. Ilusio handia jartzen ari dira, beti urtero bezala, eta 3. urtez, haratago joan dira gaina egoera hau izanik. Angel Aldarondo, errealizadorea, editorea, animatzailea eta gidoilaria. Urteak daramatza ikusentzunezkoen sektorean sortzaile polifazetiko gisa. Eta saiatzen naizea burua ez galtzen jartzen du hemen. Horain ikusiko dugu lortu duzun. Ja galdu dut, hori galduta dago. Errealizador esan bezala, animatzailea, gidoilaria, publizitatean egiten duen lana film laburren eta bideoklipen zuzendaritzarekin uztartzen duzu. Eta hainbat argitapelen penentarako, Jesus esango dut, argitalpen idazten dituzu. Baina telebistako programa eta telesaietarako ere bai. Oraintxe abokadosen, zaude, una historia de Baskonian, utzi duzu. Gaur utzi duzu? Ez. Nizo gozuz, primizia, esan manun behi da. Txarrenean jarrita primizia botatzen dugu. Ez zaude orain. Baina bat zaude ondarra hoaken. Bai. Horretaz itzingo dugu gero. Hasi gaitezen, barkatuko zuen denbora guztien gora eta bera banabil, baina antzadenez nire fisioneomiak ez da oso kompatiblea musukoarekin, bale? Bueno, euskeraz ere bai izeneko mahai ingurua hasi behar dugu.
titulu honen arira ere, zer esanan ikuste eukiko dugula, ez? Euskaraz ere bai. Bukatuko dugu horrekin gero, baino esan dezagun oain telesailak azken urteetan batez ere, aukera pila bat irikitzen ari zaizkigu, telesaien munduan, internazionalki. Egia da, zinema eta telesailen arteko desberdintasun hori, ez? Ekonomikoa besteak beste, narratiben aldetik ere bai, pertsonaien aldetik, orduan eta parekidetasun handiagoa dagoela bi mundu hoien artean, ez da? Diru gehiago dago bai. Euskal ikusleak, ikusle euskaldunak, ere etorkizun laburrean eskaintza handiagoa izango dute. Fikzioari dagokionez, aukeraz beteriko momentu bada, baino ondo eusten ari diogu horri, hau da, oraintxe baldakigu aurrean dugun potentzialtasun guzti horri behar bezalako atentzioa jartzen, lana jartzen, zu zeu Jon. Bueno, egia da, orain badirudiela euskaraz egindako eta, euskaldunek euskaraz egindako telesailetan berriz ere, ez dakit, eskaintza oparo bat izango dugula. Badirudi azken aldian boom bat bezala egon dela, hori albiste hona litzateke, ez dakitena hain albiste hona dan, zergatik bata bestearen atzetik oain pilaketan urtetako pasamortu baten ondoren ikusi behar ditugun edo aterako diran, ez? Horrek ere izango du bere azalpena. Baina bai, niretzako albiste honena da euskaraz egindako fikzioaz gozatuko dugula. Gero, ni uste gaur hitz egiten goazenean sartuko garela beste gai batzuetan ere, nora doazen telesail horiek, zenbaterainoko reperkusio izan dezaketen, zer suposatzen duten ere hemengo jendearentzat eta ze kalidade izango duten. Deseatzen nago, horietako asko ikusteko, ez? Asteazken honetan bertan urriak 7an okerrezpanago, ETB-en alardea estrenatuko da, Ondarraoak ere ikusteko desiatzen nago, pikuak izan da azken aldian izan dugun albisterik onenetako bat, ze basamortu baten, baratza hortan pikuak ernetzea, ez da erresa eta ernetu dira eta ondo gainera. Orduan, ni uste errepasatxo bat emango diogula, elkarrizketa hontan zehar, baina, esan nahet, abia puntu bezala, ona iruditzen zait, gero jungo pixka bat zizelatzen hori dana. Hori da, gero bai, astindutxoak ere sartuko ditugu gure ziztadatxoak bai, ze hortarako gaude hemen bai, ez da? Zuen ustez, Madi? Atzo, Bea Martinezek uste dut, deforme semanaleko kideekin eta zegoen moderatzaileak esaten zuen nola irudipena daukan batzutan kolpetik urte batean oso guzta ona dauen eta badaudela ekoizpen pila bat, eta gero badatorrela berriro ere utxune ikaragarria, ez? Eta pixka bat hori da baita ere ez dakite kontutan hartzekoa, ondo legoke baita ere hau izatea gauza konstante bat eta behar dugula, ez? Euskal publikoak eta euskal ikusentzunezkoak kontsumitzen ditugunok behar dugu ere maiztasun batekin, ez? Nik uste dut hori badela kontutan hartzekoa, eta iraganean izan dugu, ze Goenkaleren garaian, genuen hori bai publiko bezala, baina baita industria bezala. Nik uste dut hori, ez, nahiko zabalduta dagoen iritzia dela, ez? Goenkaleren garaian behintzat industria bazen, gidoilari asko sortu dira bertan, aktoreak ere bai, izan zen arrobi moduko bat, eta, espero dezagun, orain ere, beste era batera, beste formatu batzuekin, baina hori etorriko dela, eta ez da izan hemendikan urte batzutara 10 urteko utxunea. Eta denbora honetan, lehen atzean ez komentatzen genuen nik joni esaten nion, eskerrak egon diren beste gauza batzuk. Hau da, antzezlek segite duten bakarrizketak egiten, nik jo ikusi nuen, orain dela 7 urte, hori joko ondo hartzan, horrela, udako arratsalde batean, esan nahi dut, orain ikusentzunezkoetan behar da izango da boom txiki bat edo, euskarazko ikusentzunezkoetan, baina hori da urtetan sortzaile pila bat daudelako, ez direnak elikatu ikusentzunezkoek, baina egin dituztenak, hori antzezlanak, pikuaken kasuan musikariena egin diguten ekarpena eta konstanteki produzitzen joatea oso eskertzekoa da, eta esaten nuena ez, etorri daitezela datozen urteotan ere maiztasun batekin denok eskertuko ditugulako ikusentzunezkoiek. Ze gaina maiztasuna oitxura ere, ez? Hori da. Oitxurak sortzen ditu, eta horrek baita ematen dio era berean, ez? Bai, eta sinistea ere bai, ez? Esaten, sinistea, eta bai,
Eta ez auzitan jartzea euskeraz ikus-entzunezkoak egin daitezkeela, eta bar, eta bar. Angel? Guztiz ados nau, beraikin. Ez dakinik, iritzi kontrajarri badaugat momentu enten. Ze, bueno, normala da, olako telesai, euskarazko telesai 3 ari dia momentu enten amaitzen, ieslariak ere aurten aurkeztu zuten, eta, bueno, printzipioz berri ona da, ez? Baina, bueno, oraindik ez dira estrenatu gehienek, beraz, jakiteko egoera ona den edo ez, oraindikan erantzuna jakin ikusi behar dugu, ez? Bai publiko aldetik eta bai, bueno, edabideak eta bar. Baina, bueno, bai uste dut, honek jarraipen bat izango dela, baina berak esan den bezala, oin igual etorriko da olako tartetxo bat edo etentxo bat, ez dakite zer gutxi ikusiko duguna, ez? Eta, bai, bueno, gero COVID-en aldetik, bueno, dakigu etxean denbora gehiago izaten geha, eta horrek, bueno, eskaera handitzen du, beraz, ez dakit, momentu hona dela euskarazko telesaientzat. Plataforma berriak ditugu, hori badakigu, aukerak bilakatu daitezke, leheno ez, komentatu dudan moduan. Merkatuaren mugak zehaztu gabe daude, alegia, sortzen ari gara egunetik egunera, ez da? Eta edozein tokitan egon daiteke ikuslego potentziala. Honekin esan nahi duena da, leheno beti ere egiten zan, ez oso iragan urrunean, hemendik duela ez asko arte, euskeraz euskaldunentzat, jakina, hori egin behar da, horretarako baita. Baino, egia da beste publiko batzuetara ere iriki gaitezkela. Zer suposatzen digu hori guri fikziotik ikusita, eta hizkuntza beratik ere zer suposatu dakioke guztionek. Nahi duenak, hemen... Bueno, hizkuntza aldetik ez da inolako arazorik, ez? Ja Netflixen eta plataforma guztietan iresten ditugu Europako edo munduko telesail ezberdinak, normalean azpitituluekin edo bikoiztuta baita, ez? Egun zeharrakazta izan duen, bikoiztu egiten da. Eta ez da inolako arazorik, ez zineman, ez telesaietan, beraz, euskarazko telesaiak edo filmak egora berdinean daude, ez? Baina benetan daude. Galdetu berko genioke gure buruari ere, hori, zerk eragozten digun gure produktua edo munduratzea, ez? Igual akomplejatuta gaude, igual komplexu horiek gainetik kendu behar ditugu. Ikusi ditugu adibideak, bai katalanez, bai galegeraz, eta gero, bai norvegiarrez, bai berdin zait, mundu guztiko telesailak kontsumitzeko aukera daukagu, eta kontsumitzen ditugu. Inungoak direla ere, hori da, bai azpitituloekin, bai bikoiztuta kontsumitzen ditugu. Eta zergatik ez euskal telesailak ere horrela zabaldu, eta beste batzuek ere gozatu ditzatela gure hizkuntzan azpitituloekin edo bikoiztuta baita ere. Zan nahi da, hor badago, ez dakit komplexua den edo zerbait, baina zeozerk, komplexua eta muga, galerazten digu ez, gurea zabaltzera edo gurea munduan ikusia izan dadila, ez dakit. Ez dakit, nola baiteko ere autozentsura bat badago, ez, sortzen dugunean, honen inguruan gero jorratuko dugu, eta solastuko dugu lasaiago. Zuk komentatzen zenun arira, duela ordu pare bat edo, kritiko ezagun bat, hemen parte hartzen ari denak orsu berren esaten zidan. Zergatik ez dituzue azpititulatzen euskeraz egindako telesaiak, nahi esaten ziten, ez? Dani, bueno, komentatuko dut. Eta esaten hon, egia da, ez ditugu azpititulatzen. Honek, ez dut esan nahi, ez dietke lanik endu nahi bikoitzaiei, ez da hori. Baina egira esaten zuen, norvegiar batek esan ziola. Zergatik iristen zaizkin nahi Mallorkatik, Kataluniatik, bestelako tokietatik, beste hizkuntzetan egindako sortutako, ikustutako telesaiak, eta euskeraz, ezin jut ikusi, ez baitaute beste hizkuntzetan. Bikoiztailei lana emate aldera, gustatuko litzaidake adibidez, Norvegiatikan iristen zaiten telesail hori, gero Netflixen aukera izatea euskeraz entzuteko. Bikoiztailek ere lanekiko dilukete. Nik uste dut estrategia falta ere badagoela, eta ez da nire nik entzun egin dute, azkeneko urte hauetan baita ere, eta igual, ez dakit, nire buruaren gandik hasita, nik adibidez pikuak bikoiztu egin genuen erderara, websaien jaialdietan mugitzeko, estatu mailan mugitzeko, eta, bueno, esate baterako niri ez zitzaidan okurritu, eta beri eskaintzea bikoiztuta, erderara bikoiztuta eskaintzea, eta esango nuke berdina gertatzen dela beste norantzkoan baita ere.
Beraz, hori da baita ere, ez, industriaren ezaugarrietako bat, ez dagoela behar bada estrategia definiturik, ez dela pentsatzen, ez dela sinisten hori. Ez dakit, nahi gustatuko litzake behar bada, pentsatzen dut, Ondarrauak bezalako fikzio bat, Kataluniako telebistan ere egon litekela, ez? Eta, ez dakit, inork pentsatu dute duen hortan, ze, klaro, sortzaileak badu nahikoa lan sortzen, eta ez dakit zein enkargatzen den ere hortaz. Eta ez bakarrik behin ekoiztuta dagoenean, baizik eta nik uste dut sortzeko prozesuan bertan ere ondo legokela pentsatzea. Hau sortzera goaz, baina kolokatu daiteke hemen, eta hemen, eta hemen, eta hemen, eta hemen. Eta behar bada ja egiten hasita daude, zinean behar bada nik uste dut egiten direla ez, juntatzen direla ETB eta Art France telebista, eta ez dakite estatu mailako beste eragileren bat, eta nik uste dut hortik dijoala, ez? Batze horretatik, eta igual abia puntutik bertatik esatea, ez? Hau gero jarriko da, plataforma honetan, kate honetan, autonomikoa den honetan, eta ez dakit. Azpititulatzea erreza da, berez ez du ia inbertsori behar eta kontu erreza da, baina hau igual kontu tekniko bada, ze, karo, zuk azpititular jarri izarezu, baina non, hau da, lehendabizi behar duzuna da produktu hori saltzea, Netflixera edo Kataluniara edo Donora Movistarra, eta gero azpititulatu. Karo, ezke bestela non egiten dezu, ze plataformatan, edo non geratzen da azpititulu horiek, ez? EITBek aldu olakorik egin, eta, baina, kontu teknikoak direla uste dut. Baina, karo, estrategia bat izan behar da. Filosofia bat eta komunikatiboki ere estrategia bat badago atzean. Bai ikostetxeak, bai EITBek, dene jarri behar dute bizkate, estrategia horren atzean, eta hori bultzatu, baina hori, azkenean da, ez dakit, alemanez azpitula jartzeko, hori ezan nahi du, alemanez aldu dezula, ez? Claro. Eta gero adibidez, estrategia edo plangintza edo aurreikuspen guzti hoien ausentziak narama planteatzera benetako galdera bat. Dana, orduan, plangintza hori, aurreikuspen hori, estrategia hori espaldin badago, industria ez dagoelako da. Zer nik usteet hori dela. Galdera planteatu eta erantzuna ere bertan daukegula. Orduan, lehenengo, igual industria bat sortu berda, zer nik usteet ez dagoela. Eta industriarik ez dagoelako, behar bada ez dago guzti hori ere ez, atzean. Orduan, lehen da bizi, usteet industria bat edo joera bat sortu beharra dagoela, guzti hori gero atzetikan etortzeko eta normalizatzeko, eta gauzak ere modu horretara egiten hasteko. Zeagian industria bat egon, hau da, egon daiteke, baina ez dago saretuta. Egin izan dira, saiakera, klusterrak eta horrelakoak, ekoiztetxeak batuz eta horrelakoak eginez. Baina gero, haratago ez bagea juten, ezin badeu difusio eman horri, ezin badeu zabaldu, zertarako sortu, hori askotan pasatu hori izan da, egin zerbait eta antzerkian ikusten da askotan eta bi bolo, eta hor bukatzen da. Eta serieekin, telesaiekin iruditzen zabeita urteetan pasatu izan dela, batzuetan, telebistan ipini eta audimetroak segun zer esaten zuten, bertan bera gelditzen ziren telesai asko. Eta etzitzaien ematen denbora, luze bat jendeak konektatzeko eta produktu horrek beste bizi bat izateko. Beraz, estrategia komunikatiboak badaude baita kanaletan, komentatzen egin, ez dakit hori nola ikusten da zuen. Hori beti izango da, eta gainera zinean ere gertatzen da, beti gaude telebistari begira, audientziak zer esaten duen pelikula batek, lehenko aztean, olako takia hon bat egiten ez baldin badu, bertan berak jausten da, eta hori inok ez du ezer esaten horri buruz, beti da audientzia telebistakoa, zinema baita. Eta bestetik industrialdetik, sekula ez dugula izango industria bat, txikiegia gera, Espainia mailan ere ez dago industria zehaz bat egin ja. Osa, nik uste dut munduan industria bakarra dela Indiakoa, Bollywood. Zer Hollywoodek ere badu azkenean nolako industria... Eta Bollywood. Bollywood, nire ustez, industria fabrika bat hori da. Beste guztia dira, nolako elkartasunak eta lan bat egiten da hor erakundeen aburuz, baina industria Euskal Herrian ez da izango, sekula. Nik uste dut tendentzia asko hausten dela jaialdiekin. Osa, .com Poloniako jaialdi batean izan zen, eta ez dakit nola esan, guke mugitu dugu websaila ere bai, eta zinema jaialdiak hor daude bistakoa da, hor nazioartekotze totala gertatzen dela. Ez duela, axola, nondik datorren,
zein hizkuntzetan, zein produktorarekin, ez? Eta, bueno, hori adibide hon bat da, ez dakit. Hor badago zehoz, hor hausten dira muga batzuk jaialdietan, izain zinema jaialdi handiak, txikiak, espezializatuak, ez? Mendifilmen, ez dakit. Bai. Hori hausten ari dare bai, ez da, publikoa ere orduan eta gehiago gerturatzen ari da. Zinemaldian adibidez, zinemaldia uste baita desberdina dala beste jaialdi batzuekin konparatuta, ze beti ere nahi izan dute asko jorratu publikoarekin harreman hori, ez? Orduan beti publikoa aintzat oso hartuta. Gauza da, bai, aurten eduki ditugula, telesaiez haratago, Ane pelikula, Nora, Ilkanpaiak, telesaiak Alardea, apostu, itzela eginda etxe bertatik. Merezita gainera, esan nahi dut. Hau ez da gauza bat, sartzen ditugu, euskeraz eginda daudelako, eta kopuru bat, ez, kota bat, bete behar dugulako, ez. Txipa aldatzen ari gea, kota txipa hori aldatzen ari gara, produktuak iristen ari dira beraien merituengatik. Zaila esatea hori. Ez dakit, zinemaldiko munduak eta oso berezia dira. Zer hautetzen diren eta zer erakusten den zinemaldietan. Niri hartzen hauena da, adibidez, gaur telesai buruz agirikea, eta zinemaldietan, batez ere Donostiko zinemaldian, egin den apustua, telesaiei. Eta gainera, aurten, adibidez, agian oihartzun handiena, izan da Patriaren estreinua, ez? Eta telesalbai da. Eta horrek izan du, estreinurik garrantzitsuena hori izan da, ez? Edo olako edabidetan eta gehien aipatu dena Patria da, eta horrek badu bere garrantzia, ez? Nik uste, euskal eta euskeraz eginiko fikzioak orduan eta normaltasun gehiagorekin jasotzen ari direla kanpotik. Egia da leheno komentatzen genuen, hor barruan, hor hitzen daren genbiltzela solasaldin, publiko konkretuetara jo beharko genukeela telesaiak egiten ditugun momentuetan. Badago Goazen izeneko telesaia dakizuen moduan, egia da oso target konkretura bideratzen dela, baina ez aldaukezu sensazio urteetan egin duguna da zaku berean sartu denak. Euskeraz da, pum, euskaldunentzat. Hombre, publiko euskalduna anitza da. Ez dugu nolabait zatikatu eta esan euskaldunen artean hau nahi duenarentzat. Ez dugu hainbeste ekoiztu eta sortu. Edo agian sortu da eta ez da plazaratu. Usteet, gaina, telesail bat, igual, telebista generalista baten edo telebista publiko baten estrenatzen danen edo horretarako egiten danen, normalean eskatzen dizutena da alik eta target zabalena abarkatzea, ez? Nahi dutena da, etxeko txikienetik, etxeko nagusienetara, denek ikusi hori da. Ikusi aldezatela, ulertu aldezatela eta gozatu aldezatela egiten nahi zaren telesail hortaz. Lehen Angelekin ere hortaz hizketan ari ginen, eta gure gidoi irakasle batek esaten zuen behin berak aurkeztu zula horrelako proiektu bat, eta zen Ingalaterrako telesail batetik ateratako ideia bat, aita eta semea txatarreroak. Eta sitcom bat zan, 20-25 minutuko atalak zituena, eta, Televisión Espainolako, hangoekin edo hizketan hasi zan, edo negoziatzen hasi zan, telesail hori egiteko. Eta, karo, esan zioten, hau nire amak luke ikusiko. Zergatik aita eta semea bakarrik, eta zergatik ez dut sartzen amona bat hor. Bai, bale, eta esatezun, azkenean, amona sartu, beste ume bat sartu, ez dakitze sartu, eta txatarreroetatik herbolario de guardia egitea pasatu behar izatezula, ez? Azkenen, gauza jo daude, eta lehen mailekin hizketan ere bai hori da. Ni uste apostu egin beharko litzatekela ere bai, publiko espezifiko batengana jotzeko. Ez dakit egia esan ondarraoak adibidez nire amak ikusiko luken, eta horrek... Bai, zure ama bai. Batean zehatu dena. Zure jobek ez. Baina bai, gero horren atzean milaka gauza daude, milaka arazo daude, ez dakit ekonomikoak eta bar, ez, lehen Angelek ere komentatzen zuen, ez dakit zenbat diru inbertitzea
ez dakit zenbat publiko kopuru txikiarentzako, noski, produktorei errentagarria ateratzen ez baldin bazaia, ez dute nahiko produktori aurrera atera. Claro, baina non dago hasiera, non dago apostua, zeinek egiten du, sortzaileak berak, kanalak egiten du apostua, norbaitek Kanalak. arriskatu beharko du. Kanalak. Hau da, telebistan beti behar dezu errentabilitate bat. Osea, hori argi dago, bai zineman baita, baina telebistan bereziki. Eta, klaro, ez dakit Espainia mailan edo mundu mailan, alduzu egin produktu konkretu bat target baterantzako, baina adina aldetik edo gustu aldetik, ze, bueno, milioika dira, potentziala handia da, eta aldezu zerbait zehatzagoa egin. Euskal Herrian, hori, aldez, bueno, egiten dira, bai, goazen dira, umeentzat, ero nerabentzat, eta hor badago target bat, baina adinan aldetik. Gero gustuen aldetik eta hor oso zaila da, ez? Igual webserietan eta askoz ere, ez dakit, arrisku handiagoa hartu dezakezu, baina telebistan egiten badezu, ez dakit, jerintzako zerbait, imaginatu, hor, edo, ez dakit. Claro, baina Espainian ez da pasatzen, goazen egitea telesail bat espainolez dakiten guztientzat. Eta ez da gertatzen? Ez da hori egiten, hemen aldiz, euskeraz, dakiten guztientzat, tori telesail bat, ez? A ber, esaten nahi geana, aurrekontu kontua izan daiteke. Bale, baina adorea falta zaigu? Ez da hori, osea, nik uste dut planteamendua, osea, guk geuk euskaldunok plataformetan konsumitzen dugunean logika erabat kontrakoa dela. Osea, oso gauza konkretuak zoaz, ez dakit, HBO-ra, eta segun eta, ze adintartetan zauden, esate baterako, eske plataformak berak esaten dizu, nondik, eta hori da, beraiek badakitela segmentatuta daukate publikoa. Osea, ez da gauza, gu ez gera diferenteak, beste publiko guztiak bezala gera, eta beste publiko guztiekin hori da gertatzen dena, eta plataforma guztietan egiten dugu hori, eta gero plataformak berak gomendatzen dizkizu esaten nuena, ez? Zein serie ikusi. Orduan, logika hori segitu beharko genuke baitareko izterakoan, eta niretzako bai dela problema ekonomiko bat, baina berri ere ez da pensatzen osatzea diru hori beste norbaitekin, osea, ez? Egin dezagun produktu bat oso publiko jakin batentzat, adintarte batentzat, baina ez dezagun guk bakarrik egin. Eske egin dezagun abia puntutik, eta behar bada egin dezagun marka batekin, nik zer dakit. Ez, kontu guzti hauek, esaten ari gehan guztia, asunto baten menpe dau. Egiten duen produktuek, seriak eta bar, webseriak, pelikulak, hemendikat ikusteko aukerarik dugun edo ez. Hau da, euskal produktuak plataforma baten jartzen badia, ezaten egin guztiz aldatzen da. Bai hizkuntzaletik, bai dena, hori, ja aldezu target zehatz bat aukeratu, ze mundu guzti mailan, bai, daukazu publiko potentzial bat. Baina hori da ezberdintasuna. Hemen ikusteko baldin badakigu ez dugula jente nahiko, ez? Eta hori gero ikusten da, ez bakarrikan ja publiko zehaz bateri daukinoan. Batez ere, adibidez, euskal zineman azken urteetan izan duen arrakastarekin, gero zinematan eta, jentea juten da, eta holako arrakasta bat izaten omen da, baina berez, zenbat ikusle juten dira, zenbat ikusle daude Euskal Herrian prest daudenak hori kontsumitzeko, ez? Eta nire ustez, hor, badago, niretzat erronka da publikoa konkistatzea. Niretzat hori da gakoa. Zeren beti gaude, euskal kulturaren favore, baina gero, pelikula zinatzen da, eta 60.000 pertsona juten dira, eta hori arrakasta da, 60.000 pertsona. Orduan, hor badago zerbait lantzeko baita, ez? Publiko hori konkistatzea eta telebistan baita. Eta denbora eman behar da publiko hori konkistatzeko, horretan erekin bat egiten duzu, denbora behar dela jendea konkistatzeko, telebistan, plataforman. Ohitura sortu behar da. Hori da. Ez, ni adibidez bakarrizketak egiten ibili naizela urtetan, ez da berdina, bapatean taberna batek bere bigarren urte hurrenagatik sortzen dula eventual bat monologoekin, eta bapatean publiko hori lehenengo aldiz monologo bat ikustea doan, edo ez dagoen ohituta taberna hortan edo lokal horretan monologoa ikustea konkistatu berdezu, edo ez da berdina jutea, ja ohituta dagoen publiko baten aurrean antzestera.
Ni uste paralelismo bat egin daitekela honekin ere. Euskaraz egindako telesailekin edo filmeekin ere ohitura sortu beharra dago, filmekan igual ez hainbeste, ze uste ohitutago gaudela eta gainera azken urteetan oso titulu arrakastatsuak ikusi ditugulako eta badagoelako hor tendentzia bat, baina telesailetan batez ere ohitura bat sortu beharra dagoela. Eta baita ere aprobetxatzea orain plataformak daudela ere, ze orain telesailen bizitza ere lehengoa baino luzeagoa da. Eta lehengoa baino bersatilagoa da. Esan nahi dut, hemengo publikoa konkistatu eta gero atzerrian potentzialki numeroagatik bakarrik dagoen publiko guztiari zabaltzen bazaizkio, uste dut hor badagoela aurreikuspena eta plangintzarekin sortzen duzun telesail horri Euskal Herritik haratago bizitza bat eta errentagarritasun bat emateko aukera. Eta gero gaina gure hizkuntza beste belarri batzuetara iritsi daitekela, ez bakarrik gure etxean normalizatuz, baizik eta atzerrian ere. Eta horrek interesa ekarri dezakela gure kulturarekiko eta hizkuntzarekiko. Goazen gaiak, tramak eta pertsonaiak. Horren inguruan hitz egitea. Badakigu telesailak zinemarekin alderatuta adibidez ematen dizula denbora hori, beraiekin benetako lotura bat sortzeko, denboran zehar. Ez da bakarrik behin ikusten duzun zerbait, baizik eta jarraipen bat ematen diozulako batzutan urteetan ere. Euskal fikzioa zer islatu beharko luke? Bere pertsonaietatik abiatuta, tramak pertsonaietatik abiatuta. Hemen bi tranpetan erori gaitezkel sensazioa dauket. Alde batetik, kanpokoa kopiatu, estereotipoak hartu eta euskaraz jarri, edota guk inkonstiente kolektibo horretan eduki dezakegun irudi hori, zer dan euskaldun bat izatea. Eta estereotipoietan baita eroritzea. Baldago erdiko biderik eta ikusten ari algara gaur egun hori. Bai, euskaldunok ez gara martxianoak. Azkenean, gure arketipoak eta kanpokoak iaia bereak dira, kulturak ezberdina dira, eta gure kontua dauzkagu hor, gure berezitasunak, baina pertsona geha. Eta el hombre elefante ematen dut hemen, pertsona naiz. Baina ezkegia da, azkenean, hori kopiat, esan dezuna, kopiatu alezagu kanpoko arketipoak eta bai, noski, ezkegu hori geha. Eta guk aldatzen goaz, eta mundu global honetan, gero eta denok daukagu, itxura, antza handiago hartzen ari geha, eta kulturaldetik onartzen ditugun produktuek eta gure izakera ere aldatzen du. Baina bai, euskal fikzioan nire ustez urte askotan igual pasatu geha bizka bat, olako arkadia, gure burua arkadia gizartzen edo, euskaldun hogea, ez dakit zen mouko ez dakit, elfo batzuk edo ez dakit, hor folklorismoa ere hor igual gehiegi landu dugu. Eta nire ustez falta dena da, ez dakit, mundu urbanoa edo igual pikuaken agertzen den, ez osorik ikusi, parkatezu, baina bai, ez dakit, modernitate gutxu bat, ez geha martzianoak, eta bai musikaldetik euskal gazteek aldatu dira pilo bat, nik ez dut ditut, ondaruko gazteek eta bar, eta musikaletik trapa entzuten dute, eta munduko etxetik, mobiekin bakarrik, zure gelan, entzuten duzu K-pop, K-pop, edo koreako musika horrekin, nire jo badago maite minduta, eta bai euskal musikaren entzuten du, baina, ez oso globalizatuta daude, eta arketipoak eta, normala da, klitxeetetik aztea, fikzio baten beti, baina, atago joaten zera, eta, nire ustez badago. Eta nik uste Ondarrabaken adibidez, ikusiko ez, baina badago euskal izakeraren berezitasun horiek, eta bestetik normaltasun bat, ez dago... Bai, normaltasuna edo islatzea azken finean hori badazuk esaten zenuna ez, garena. Bai, gu pikuaken bai saiatu ginela azken finean gure ingurua islatzen, gure ez dakit gure kuadria, gure pixukideak, hori da pixka bat tematika, eta entzuten duten musika da hemen gaur eguneko izten dena, ez dago misterio handirik. Utzi zizkiguten musika guztiak eta inguruko lagunek egin dituzte, baina entzuten duzu dupla, entzuten duzu zetak, eta hori da, ez, edo, bai, saiatu ginen egiten personaje batzuk, mai gainean dituztenak, hori, sare sozialen tematika, prekaridadearen ere badago, harremanak,
harremanak nola diren gaur egun, ez? Harreman afektiboak, zer ikusten den, zer ikusten dugun, zenbateraino egiten gaituen ikusentzunezkoak, ez? Eta bai... Akomplexatua gaude, Jonek esan duen bezala zeratik, komplexuitza oso importantia da kontu guzti hauetan, ez? Baukagula alako, hori ez dugu nahi izan beste munduko pertsonen bezalakoak, ez? Eta askotan nahi gabe autozentsuran eroritzen gehala, ez? Nik uste sorkuntza prozesutik hasita. Bai. Ez da, Jon? Zule aipatzen zenun baten bat, kasuren bat pasatzen zaizuela zuei ere egun? Bai, eta normala da, ohituta gaude azkenen parametro batzuen barruan funtzionatzea. Eta azkenen iristen zea kutsakortasun maila batetara, eta kutsakortasun maila horrek zure burua autozentsuratzea zarama. Orduan, egia da batzutan guri lantaldean pasatzen zaigu. Adibidez, ETB-en urte gehien dara magunok lantaldean Aitziber eta biogea. Orduan askotan, gauzak eta pentsatzen ditugunean, sartzen geha nahi gabe, betidanik ikusi ditugun parametro batzun barruan, eta hortik ezke ateatzen. Eta apaten, kanpotikan hainbeste urte barruan ez daraman getarik edo kepak botatzen baldin baizkigute ideia batzuk edo ikuste ditugu, ostras, garbi daudela, fresko daudela, eta egia da, batzutan gure buruari autozentsura jartzen diogula, eta askotan kanpoko gidoilari bati edo eskatzen diogunean monologo bat edo gure premisa izaten da, intzazu, ete berako espalitz bezala. Eta horrek, ez du esan nahi, etxearen kontra goazenik, ez da gutxi gore, esan nahi dutena da, nahi degula parametro horietatik atera eta parametro horietatik aratago bilatu ere, bai, ez, gauzak badaudelako eta asko. Gero, baita ere, klitxeen eta gure nortasunaren edo gure nortasun hori erakutsi nahiaren edo martzianoak garela demostratu nahiaren hortan guztiz ados nahore bai hemen esan danakin, ze egia esan, oraintxe bertan eta mundu globalizatu hontan, danok dauzkagu gauza askoz gehiago aman komunean, danok erabiltzen ditugu, tresna berdinak, danok komunikatzen gara atzerriarekin, modu berean. Pantailatik. Pantailatik, hori da. Demo guztian. Ikusten ditugun telesaiak, eguneko 89 dira erbesteko pelikulak, edo seriak. Beraz, claro, baina agian desberdina duguna euskera bera da. Bai. Beraz, agian hor indarra jarri beharko genuke, ez hainbeste tramak zer dan, zer ez gean, baizik eta gure hizkuntzatik abiatuta sortu. Bilatzea pixka bat gure diferentziala zein dan, eta hori eskaintzea. Kanpora begira baldin badaude, kanpoko eri ere eskaini diezaioko egunak gure berezitasuna zein da, hizkuntza bera, euskara, Euskal Herrian bakarrik hitz egiten da. Eta gero, ditugu... Eta janaria. Eta janaria bai, baina hori da. Taperretan ez diegu bidaliko. Baina janariaren ikusentzunezkoetan uste du ja saio pila badaudela, ez? Sukalde kontuei buruzkoak. Nik uste hor, nire bizitzean, 20 urtetan, nire lan guztiak izan dutela konexio bat janariarekin. Bai, programa, zuzenean janarizko programa bat zelako, edo bestela beti gastronomia. Baina hori bada ez, arketipo barruan sartzen den zerbait. Bai, Bost denboraldi eman dut, klitxe absoluto bateko protagonista izaten, eta nire personajea sukaldaria zen, noski ze izango da, euskalduna eta sukaldaria. Hori da, euskalduna kanpoan, baino sukaldaria. Ez dago ezer. Eta pilotaria edo terrorista, edo sukaldaritza edo terrorista. Bai, sukaldaria terrorista. Bai, binomio interesgarria da. Igual telesal bat egin behar dute. Eta gehienetan gizona, bai, eta txuria. Ja, eta heterosexuala. Hoi, beste egun baten izin dugu. Bueno, hitz egin dezagun baita euskalki ez. Zenin badakit hemen ez dagoela adostasuna zuen artean. Euskalkiak naturalki erabili behar ditugu, ez? Euskara batua izan behar da beti ere hor ardatzartzen duguna. Zer iruditzen zaizuen? A ber, Jon. Bueno, Little Richardrek esatezun bezala tutti frutti. Uste dut badagola denbora eta espazioa danak erabiltzeko. Gure adibidez, gure kasuan Barre Librean eskatzen digute Aitziberrei eta Biloi bueno, zer ez dizu imposiblea dan zerbait. Aurkezten ari gehan bitartean euskara batua egiteko. Ulertzen dut eta gaina konpartitzen dut. Hori, ze egia da, aurkezle neutro gaudenean, nahiz da Aitzibertan eta zeigen, eta anti-aurkezlea... Neutro. Ni usteet gorde beharra daukegula
forma hori edo, eta euskara batuan eskaini pixka bat ariketa gure target euskalduna harrapatu dezagun eta guztiek ulertu dezaten, ze egia da, bai idatziz edo pixkat formalagoa gaudenean edo aurkezle moduan gaudenean, netzako euskara batua erabiltzea, aukera zuzenena dela. Oain, monologoak egiten ditugunean edo esketxak egiten gabiltzanean, monologotan nik beti naiz aldekoa euskalkia erabiltzaren aldekoa. Ana Elordik aurrekoan Ondarrutarrez egin zuen monologo bat, iparraldeko jendearekin kontaktatzen ari gara, eta noski haiek ere beraien euskalkian egingo dute monologoa, eta bakoitzak, Kepak Atxabalta inguruko euskalki horrekin egiten du, eta politia iruditzen zait, eta guk Goierritarrez, hango gehalako. Orduan, euskararen aniztasun horren alde beti ongo naiz, ni uste gure hizkuntza daukan altxorretako bat hori dela. Eta erabili aldirenean, erabiltzera joko nuke. Naizta ulertzen dudan beste esparru batzuk batuarentza direla. Ni kontrana. Badaki, bota bertsoa. Eta nire euskalkia daukat, eta oso arron nago, gaina Ondarruko euskeri, bauke bere... Marabillira. Marabillosu. Baina, ja Ondarrutarrez ezekona. Hasi Ondarrutarrez. Baizea, ez. Zera, telebista publiko baten ari garenez, nire ustez, euskaldun berriek ere bautela dena ulertzeko eskubidea. Eta argi dago ezin dutela. Eta beste euskaldunek ere, ez ditugu zertan euskalki guztiak ezagutu behar, ez? Orduan horrek sortzen du halako muga bat edo problema bat. Eta nire ustez, batez ere, edabide publiko baten, euskara batua erabili behar dela. Eta gero, gainera, ez hori bakarrik eskubidearen kontua dit. Baizik eta, naturaltasun bila zaudenean, fikzio baten, adibidez, pelikula baten, ezinezkoa da, guztiz naturalizatea. Ondarrutarak adibidez, Ondarragoaken kasuan, iaia denak euskalduna dira, beraien euskalkia erabiltzen dute, baina badaude erdaldunak, eta asko portuan batez ere, badaude senegaldarrak, eta bar. Hori islatzea naturaltasun osoz ezinezkoa da, guztiz ezinezkoa da. Eta hori ikuslearentzat ere, arazoa sortzen dira. Baina ezinezkoa zergatik. Spoiler bat egita, Ezinezkoa zergatik. Konplexua dalako, berez... Bai, baina agian konplexu izate horrek ere bere aberastasuna ez dauka, azkenean kaltera diko. Baden euskalkiak ezautzea, hor daude eta aberazgarria dira, noski, baina, eta gaina, ari garenaz, mundura irekitzeko asmo horrekin, zer, niri berdin zait, Japoniako, Koreetan pelikulatik ikusten baldin badut, berdin zait, hegoaldeko hizkera berezi bat erabiltzen dut, ez dut ulertuko, ez dut onartuko, eta beste baliorik ez du. Beraz, euskara zeitea, bai, euskalkiekin jolaztea hor, ez dakit, olako barotasun, ez dakit gehiagizkoa den. Niretzako da, azteko da bain, igual, edo nire filosofia da, eman buelta ez, euskara batua, batu ditzagun euskerak, hori pikuak egiterakoan nahiko garbi neukan, nanituela islatu, kaleko realidadeak, orduan zen, buelta eman batu ditzagun euskerak eta egin ditzagun diferente, baina beti ere ez dezala komunikazioa eragotzi. Eske bestela zertan ari gara. Ez bali madu jendeak ulertu behar, ez pentsa, hau, mundu guztien egiten da. Espaini mailan ere egiten da. Zuk ez duzu egiten liburu bat, ez dezan, eske beste inolako euskarritan, komunikazioa dagoen euskarritan etzen nuke egingo. Begira patria bera ez du hizkuntzen naturaltasuna erabiltzen. Erderaz egiten dute, gazteleraz egiten dute denek, gero agur Kora eta Miltarra eta eskerrik asko, bestean ikusi. Eta hori deia hori izan daiteke. Hor ja, Eta gure aita zeruetan zerena. Bai, izan zuten. Zein euskalkitan? Ez, baina hor ere ez dago naturaltasunik, ez dago egiakotuzunik, beraz, zergatik guk erabili behar dugu olako, ez dakit, errealismo hizkuntzaldetik, olako naturaltasun arraro bat. Baina leheno komentatzen genuen horretan, ez martzianoa sentitzera, gure normaltasuna ez alda hori, ez alda hobeto islatzea dan bezalakoa, eta azpitituluak ere jarri daitezke. Baina fikzioan, ez beste kontu badago, Fikzioan, naturaltasunez erabiltzeko adibidez, Ondarrun gertatzen den telesail bat egiteko, pertsonei gehienek ondarrutarra dira, baina zenbat aktori dituzu, ondarrutarrez berba indaben
endezakenak. Gutxi, edo, bueno, ondarrotarrak ez baldin badia, naturaltasunez ez dute ingo. Ikaz beharrute, ezke, iaia beste hizkuntza bada, askotan, segun zezalditan, asko aldatzen da. Eta hori naturaltasunez egitea oso zaila da. Bueno, kepa arrazik enduta, horrek ja, todo terreno da. Baina oso zaila da, beraz, kriston arazoak egin joen horreaz. Eta hori, nire ustez, nik alde batera utziko nuke, etxean eta herrietan eta bizitzeko, edo, bueno, programatan ere, ez dakit, momentu askotan gerta daitezke, baina fikzioan eta, ez dakit, nire ustez ez da beraztasun bat. Nik uste kasuan dela, ez dakit. Bai, hori, segun, karo. Ez, segun eta, bai. Baina bizitzan bezala, ez? Bizitzan, egunerokoan bezala ere, ez? Bai, baina hizkuntzak ez baldin badu garrantzi zehatz bat istorioan, Hora, ez badu, traman edo ezer konkreturik ematen, ze garrantzi dugu. Ni trama bat kontatu nahi dut, pertsonain historio bat kontatu nahi dut. Baina erabileko euskalkia zen naturala da. Era batea pentsatzen dugunok eta bestera batea, ez? Pentsatzen dugunok bakoitza bereari eutxiko diola. Ze bi gauzak izan daitezke defendagarri praktikotasunatik begira edota aberastasun linguistikoatik, ez? Bai, baina hemen uste ez gaudela adostasun batetik oso urruti. Zeni adibidez ados nago Angelekin fikzioan, adibidez telesailetan, filmetan, eta hola, ez zait iruditzen gure programaren egoera berdina dagoenik. Eta Maik esan duen bezala, komunikazioa galerazten duen ezer ezkenuke ingo, hankan tiro bat jotzea da. Baina gure programan, adibidez, guk egiten duguna da gaina apostu horren alde nahita. Sortzen ditugu personajeak euskalki desberdinak erabiltzen dituztenak, eta etortzen den jendeari ere eskatzen diogu mesedez beraien euskalkian aritzeko. Pero zuek hori lantzen duzute. Hori da, horregatik. Gai hori heldu eta hori baita jorratzen duzute. Baina, beste trama batean, beste historia kontatzeko, ondarrotarez egin edo beste euskalki batean ez du inolako garrantzirik, ez? Bai. Imaginatzen duzue euskeraz eginiko eta euskeraz emititutako telesailik ETV bian, azpititulatuta adibidez, gaztelerara. Nik espero dut aurki ikustea, ez, bai? Ondarrabak bat, esan nahi zu. Oso arraroa da hori ez gertatzea. Ez que ari geha, naturala litzateke. Naturala litzateke, jarri daiteken edo ez, eta ETV-bian ez dira ikusten. Ze komplexua daude hor ere, berriz ere komplexua egin gabitzen. Hori noren komplexua, bueno, Karo, orain, nun hasi izan komplexua, zein izan zan, nundik, baino denok hortik edaten dugula, antzeman dezakegu. Bai, eta gainera, aipatzen ari garena, plataforma, oraindikan ere berriak deitzen dizkiegun plataforma hoiei, txampinoiak bezala teatzen dien hoiei, hilabete bukaerara iristea galerazten dizuten hainbeste plataforma hoiei, hor ohituta baldin bagaude edozein tokitako edozein telesail azpitituloekin ja irakurtzera, eta pereza hori ere ja desagertu danean, ez dut ulertzen zergatik ezin dugun pikuak, ondarraoak, edozein telesail ikusi ETV-bian, euskeraz erdera subtitulatuta. Nik uste laizter ikusiko dugula, esan nahi nik gorra izan nahi nuke, eta gainera pentsa dezagun euskaldun berri asko oso mugan daudel, esan nahi dut euskera beraren egoera dela eta jende bat igual ez dena gai erabate euskeraz segitzeko trama, aizu, jartzen diozu horrez akuilu txiki bat, ez, eta ikusten du, eta gauza batzuk ulertuko ditu, beste batzuk... Beste hizkuntzak horrela ikasten ditugu. Hori da, inglesez. Gauza batzuk ulertzen dituzu, eta beste batzuk irakurtzen zu. Atzo bertan, eta beste kultura lor baten, atzo bertan funtzioa izan genuen Zumarragan, eta gure izeba Maite, Euskaldun berria dana, atea zan, pozik atea zan, losers funtzioa, itziberta bilen funtzioa, goitik bera dana ulertu zulako, orduan betu. Bai, hau era gertatuko da, bai, ikuste bai. Eta gertatzen ari da, orainan, gertatzen ari da eta horri utzi behar dira. Horrek kostetxeek igual egin behar dute lan bat, ez? Adibidez, zineman gertatzen ari da, Moriartikoek eta zaintzen dute postproduzio, behin pelikula amaituta, bere distribuzioa eta jaialtean egoteko, eta hori lantzen dute pilo bat, eta hola lortzen dute, munduan zehar ibiltzea, eta bar, ez? Telebistan kasuan, berak, kanalak, ITBek, ez baduri lantzen, ez dugu ezer lortuko, ez? Zeren, telebista, Galizien adibidez, gertatu zen olako fenomeno bat, El sabor de las margaritas erekin,
Galiziarrez egindakoa, beraien baliabidekin, xumea, baina oso beretan oso ondo dago. Eta saldu zuten Netflixera, eta Netflixetik ja, mundu guztian zehar ibili da, eta adibidez, Erresuma Batuan kriston arrakasta izan du. Eta bueno, posible da olakoak egitea, baina hori lana egin behar da, ez? Eta ausartak izan behar dugu, ez? Edo Merli Katalunian, ez? Bai, arriskatu egin behar gara. Agian guk ikusten ez dugun industria hori, kanpotik bai hasi direla ikusten, ez? Euskal industria bat, zinemagintza eta telesaien industria bat. Agian naiz eta batzutan... Euskal industria dago Zumarragan. Zumarragan dago, Zumarraga jungo ga horrengo batean crossoverrekin. Gertu daukazu. Eta Arginano, kafe eta Arginano. Beasainen, ni beasain narra naiz, Bueno, azkeneko hola 30 segunduko hausnarketarik egingo zenukete oraintxe bertan, bota, honen inguruan. Desio bat bota, behar bat, bota nahi badezue, honen inguruan. Hasi gara telesailak euskeraz edo oraintxe laister ikusiko ditugula, asko ikusiko ditugula aipatzen, ezta? Batez ere aipatuko nuke, gustatuko litzatekeela ikustea asko, eta iraunkorrak izan daitezela edo konstantzia bat egon dadila, izan dadila zeozerren asera. Beti izan naiz baikorra eta honekin ere baikorra izan nahi dut. Jakina bilatzu. Erabat ados Jonek esaten zuenarekin, eta igual... Ja, ez dakit, baina ibilbide propiotik nik bai esango nukela azpimarra jarri beharko litzatekeela, edo ez dakit bideon ekoizten diren eta pensatzen ari diren gauzaietan. Gainera, ez dira telesailak bere horretan bakarrik, baizik eta badaude realitate virtualarekin lotutako gauzak edo bideoklip interaktiboak izan daitezkenak, eta hor badaude gauzatxo batzuk, nik uste du datozen urte hauetan, begia jarri beharrekoak, eta badagoela jendea, igual, askatasun batekin ez, lanean hor, eta asko kopiatzen kanpotik datorren eta kanpoan funtzionatzen duena. Bai, osake, Jonena gehi hori. Gehi hori. Bai. Angel. Ni gehituko nuke, nire ametsa izango zen, estenatuko diren telesailak hemen, etxean, publiko minimoa lortzea, gero kanpoan ikusi alizateko, landu bizkat mundu guztian zehar, eta plataformetan, eta ibiltzea, eta bestetik, nik, ez dakit, olako etorkizun oparo bat ikusten, nire naiz oso baikorra orokorrean, baina kasu, bai ikusten, egoera ona dela, eta etorkizuna ona izango dela, batez ere, konturatu baldin batzeate, zinemaldietan, eta adibidez, Donostiako zinemaldian, lehen esan duena, Patriaren kasu, baina azken urteetan ere gertatu izan da, hau da, telesaietan, batez ere, miniseriak edo, zinemarekin sekulako antza dute, gero eta gehiago, ja ez dago iaia ezberdintasunik, eta horrek asko lagunduko du, edo emaitza emankorrak eman ditzake hori landuz, hau da, telesailak zinema baliz bezala egitea, eta alderantziz. Azkenean, pelikula bada, zatituta ez dagoen telesaila. Gaur egun bai. Pelikula luzeak, abiz, The Irishman edo Roma, Alfonsokoaren pelikula luzea dira, eta The Irishman alda telesail bat izan. Hori erreza da zatitzea, eta printzipioz ez dago olako alderik, beraz. Bai, aukerak. Euskal zinema eta Euskal telesailak olako esparru berdinean egon beharko. Taldelan gehiago agian, oraindik. Ni botako dut ere, gaurko titulua euskeraz ere bai izanik urrengo, kurtsoan edo urrengo crossoverrean euskera nola ez izateko, eta urrengo batean hori ere aipatu beharrik ez egotea, ezta? Ez euskera, egotea gure euskal fikzioa zeharkan gai guztietan. Besterik gabe, orain mila esker, hiruoi, galderak bota nahi badituzte orain da momentua, ez dakit norbait animatzen den, zerbait gelditu zaigun seguru, bai ez, hitz egiteko, beti ere, hasten garen ja, beroketa indagero, hasten zaizkigulako gogoak. Norbaitek galderarik egin nahiko balu, Jon hemen dago. Jon. Zer esango zeinekete prejuizio hori daukatenei euskal telesailei buruz zerbait esaten dietezunek. Euskadin bakarrik goen kale dago. Zer esango zeinekete? Eta guazen.
Bai, eta guazen, jeje, Bai. bi jeak. Jo, eske nik uste dut, aurreiritze hori deno daukagula. Osa, niri, egia esango dut, igual gero moztu daiteke, baina niri pereza ematen ditete bat ikustea. Orokorrean, Zenbaten dizula pereza? EITB bat ikustea. Bale. Baina ez eretik, badaude produktu honak, baina normalean hartzen diren erabakiak uste dut, osea, ez daudela egon behar diren tokian. Hau da, ohandikan folklore gehiagi dago, kirolak dira erregeak, eta nire ustez hori aldatu behar dago. Gazteentzat produktu gehiago behar dira, eta, bueno, lehen esan duguna, hori, publikoan hitz baterentzat programatu. Eta oraindik hor badago zer egin, ez? Publiko asko galdu dau, eta normala da. Bai, ze oparotasunez hitz egiten dugunen, esaten dugu Goenkale. Goenkale bat da. Urte asko 21, bai, baino bat da. Ez dala, ez 21 telesai egin genituen garai horretan, hamarkada horretan, ez, bakarra egin zen, 21 urtez, desberdina dela. Egia da, toki ona izan zala, jende askok, ez, gure ofizioa, ez, haratago emateko, baino bakarra zan. Egon ziren, bieta bat, jaun eta jabe, aurretik ere egon ziren, ez? Hor egon zan mugimendu potente bat. Bai, eta ez dakit garaiura, ez dakit gehiegi idealizatuta daukegun edo ez, baina nik maitasuna handiz gogoratzen dut garai guztiura, ez? Osea, bieta bat, jaunda jabe, Penelopenea, Duplex, nire familia eta beste piztia batzuk, Martin, Balbemendi, osea, mila gauza. Izu gaina nintzen un, ez? Bakarrizketa bat hoien inguruan, rapala da botatzen zen itxun. Egia esan, hori. Goenkale Netflixen dago? Oraindik ez, baina ideia hona da, mesedez bai. Amazonen edo HBO, mesedez, please. Ez, baina, ia hemendikan urte batzutara estereotipo hori etzegun burutik ere pasatzen, ez? Hori da, ia hemendikan 3 crossoverretara, ez dakit, igual hemendikan 10 crossoverretara, bai, etzegun burutik ere pasatzen, ez? Ze etzegun burutik pasatzen musika gintzan, ez dakit, antzeslanetan, beste arlo batzuetan, dantzan, ez dakit. Igual, bere galdera erantzuteko, pixka serioago, bai, lehen esan desuna izan daiteke, euskarazko produktuek EITB bian botatzea, azpititulokin, ero, bikoiztuta ja gauza aldatzen da, baina, bueno. Igual muga horiek gehiago ustea, ez da? ETB bat eta biaren artean. Ez, gugeu baita bestera normaltasun batetik agian. Ez ez aldetzen bakarrik hizkuntzaletik, ETB bat eta EITB, programazio guztiz ezberdina da. Sukaldeak enduta, sukalde kontuak enduta, ez? Bai. Bestelako galderarik? Bai, Arri, bota. Ozen mesedez ez da asko entzuten. Bai, ezken niretzat gauza, bi gauza ezberdin dira. Alde batetik, bari, zuk esan dezuna, eta nik esan duen alen, traman garrantzia duen, edo oztopo bat izan daiteken zerbait jartzen bali mauzu, adibidez, hizkuntzan aldetik, eta Ondarabaken sekulakoa dago, senegaldarrak daude, batzuk euskaldunak, pertsonei badago
oraindik piperrik ez duena ezaten ez da zerderaz ez euskeraz, frantsesez egiten du. Eta horrek garrantzia dauka traman. Baina ja euskalkia beste kontu bada. Osea, arazoa ez da euskera ez euskalkia, baizik eta beste mundu batetik datorrela, eta hor kulturalki, hizkuntzaletik noski, oztopo bat gertatzen da. Baina ja joku horiekin, eta favore nago, holako aberastasuna erakusteko, baina horrek ez izatea, lehen esan duguna, oztopo bat jendearentzat eta batez ere tramarentzat, nahi duzun historia, nahi duzuna kontatu, hori argi geratu behar da, eta ez dakit, holako ondaroken kasuan euskalkia ez du garrantzirik. Bai, nortasunak, kultur ezberdintasunak eta bar, hori bai, baina euskalkia bera ondarrutara ez dauka. Eta barkatuko didazu berriro ere Goenkale aipatzea, baina Leonor ikusi dugu, eta hori da ez. Ez da dila izan bakarrik euskalkia, baizik eta izan daitezela, bueno, ez dakit nola, trabeska dauzkagun gauza guztiak, ez? Generoa, jatorria, klase soziala, bai, nik uste dut hori ere reflejatua izan behar dela, adibidez, ergatibua kontrolatuko ez luken personaje bat oso logikoa litzateke, ze hori da gure realidade linguistikoa, ez? Eta... Ondarragoaken agertuko da baita erderaz, komandante de marina, da hori erdalduna da, eta gazteria egiten du, naturaltasunez, edo, bueno, baina ez dago, eta alako keinu txiki batzu badaude, euskalkien kontuari, baina ez dira importanteak tramarentzat, eta kanpoko edo nork ulertu dezake azpituluekin, eta bar, baina, bueno, azkenean historio bat kontatu nahi duzu, eta hori, Ba, niri adibidez, harima lurrera eroizitzaten okerespan hau Izarren argia izena daukan filme batean Guardia Zibila euskera zentzun nunen. Hau ezinezkoa da. Eta batez ere, ja, ez dakit, Segoviako iesako adibidea aukita, ez dakit nola hor, ze politikari obedezituta edo, horrek atzera pauso bat egintzun, ez? Orduan uste, eta aurrerantzean ere, nire iritzia litzateke beti naturaltasunaren alde jokatzea. Eta gero, egia da, horre Angelek gehitzen dion hori, tramari oztopo egingo balio, edo komunikazioari oztopo egingo balio, noski bilatuko nukela bidea hori naturaltasunez, baina ulergarritasunez egiteko bintzat. Azkeneko galdera, venga, zein animatzen da, primeran. Bueno, pikuak Tabakalerako bideotik atera zen, eta oso osorik bukaera arte ekoiztu genuen, hori da. Desertu hortan, egon dira, beste saiakera batzuk, Irula Matxok egin zuen saia, egon dira gauzak, iparraldean egin diran gauzak ere, orduan, desertua esateako, ETB-en ez dala gertu. Desertua ziuraski komentatzen dugunean, batez ere ez urtetan hor lanean aritu geanok, eta gehiago izaten da hori da. Hau da, kanalak, etzaituztenean, besten denboran jarraitzeko, produktu hori izaten. Nik horrela ulertzen dut ez dakit jonerekin bat dagoen. Basamortuari aipamenen dio denean, zuzenki ETB-ren babespean edo txoriaren egalanpean egindako telesaia zen nintzen. Batez ere telesaia... Bueno, orain arte izan da, oso interesgarria iruditzen zait. Bai, puntualizazio interesgarria da. Ezin da. Ez. A ber, basamortu hori, azkenean Irula Matxok egiten duenen bere gauzak edo, beste independenteki, zure kasu... Gero, jartzen zu, zure webunean, Irula Matxoren webunean, zenbat ikusle ditu. Azkenean filosofikoak nez jarriko, baina, larbolkeka nahi eskutsa, hori ez da existitzen. Telesai bat egiten duzu, zertarako? Zure lagunak ikusteko? 5-6 lagun ikusteko? Niretzat, ezinbestekoa da hain handi batean, ze etengabe aipatu dugu beste hanka batzuk lortzea ondo legokeela. Zorionez ETB daukagu, baina galdera kontrakoa da, zertarako dugu ETB. Ez? Zorion, esan nahi zut, guazen
hori elikatzera, ze badago egin dugu urtetan zehar publiko bat, hortarako sortu zen, ez? Eta guazen hori elikatzera. Ez ezagun, gauzak, nik uste dut gauzak aurrera ateratzea asko kostatzen dela. Ba, guazen denok batera bide horretan. Bai, bueno, zineman gauza bera gertatzen da. Nik egin ditut nire laburmetraiak zineman, berdina gertatzen da. Nik egin ditu nire laburmetrai independienteak, diru laguntzari gabe, eta gero, bueno, batzuk argazta izan dute, baina, bueno, eskertzekoa da jendiak olakoak egitea. Bai, web serian. Edo, laburmetrai baten, ordu erdi luzeko laburmetrai baten inguruan. Claro, es que Horretago ETV-ren dirua, zean. Igual, esan dena da, igual ETV aldatu behar dola noa. Claro, es que azkenean... Claro. Euskara emititzen duen produkzioa. Ez hemen dago eztabaida potente bat, zeren azken finean, bai telebista, telesailak, zinema, laburmetraiak eta bar, dena da formatu ia tekniko bat, iraupenan aldetik doana. Orduan, adibidez aurten zinemaldian, Jose Luis Rebordinosek esan zuen, berak nahi zuela, eztabaida bat ireki, telesailak leian sartzeko, edo gintzat, hor, pelikula bat izango alitz bezala ibiltzeko. Eta hori gertatuko da, baina ezkezin da ezberdintasuna. Epaimaikideen presidenteak era, Luka Guadañinok, esan zuen bere telesaila aurkeztu zuen, eta esan zuen, gurea bai, telesaila da, baina zinema baliz bezala landu dugu, eta zein da ezberdintasuna. Ondarroa grabatuta dago, pelikula bat izango baliz bezala, bai idatzia, bai, dena, bakarrik zatituta dagoela, baina batzen bali mauzu, 3 ordu eta erdi ateratzen dira, Irisman bezala. Orduan, azkenean dira milaka kontu tekniko, iraupena, ez dakiz zer, baina berez, ikustentzunezko kultura da, eta hori sustatzea, nik uste dut, ala ere muga batetik aurrera, ia beti dagoela ETV-ren sostengoa hor, hori delako bere eginkizuna, ez? Sostengatzea euskeraz ekoizten den hori. ETV Eusko Jaurlaritza, azkenean berria, Eusko Jaurlaritzako kultura arloa, ero... Eta plataformak alde batetik, esaten horregatik aipatzen genuen, plataforma gehiago egoteak, esperantza ematen digu, ez? Kanal gehiago eduki ditzakegulako, baina era berean badakigu ere ETV-en bertan ere, prozesu bat bizitu beharko dutela, ez da? Zenbait irizpide ere bai, irikitzeko egoera berri honetara. Horrek lagunduko lukela, jakina baietz, ez da? Sortzaileei. Kanpora begiratuta. Kanpora begira. Bai, baina beti kanpora, etxera, kanpora, etxera, nun hor muga, ez, nire ustez, bi aldetako... Ez que azkenean ingo dute olako... Norabideko bidea da. Euskal plataforma bat, Espainia mailan dago Flixole, guk ingo dugu Opaflix, edo olako zerbait, eta gure artean geratuko... Ni pentsatu inizan dut, Bai. Igual hemendik sortu. Spoiler da ingo dizu. Ez, baina hori, ezken finak horra eskura daukagu ikusteko dena produktu guztiak, bai independienteak, bai interneten, webseriak, eta, bueno... Ikusten plataformetan baina gehiago ekoizpenean dagoela egin beharra erronka. Osa ez dela inbeste gero montatzea, ez dakite, baina... Apaltasun oso ziot. Eta bakoitzak ja izteko zitsi barra daukeu, oso interesgarria da, gugatik egongo gineatek hemen luze, eta nik uste dut bakoitzak bere ardura hartu behar duela, ez da, sortzen duenetik, emititzen duenera, zabaltzen duenera, dirua jartzen duenera, baita publikoari ere bai. Publikoa da, azkenean baita erabakitzen duena, zer bai eta zerrez. Baino, eraberean, eskaini egin bartzaio. Beraz, betikoa, nun hasten dan eta nun bukatzen dan ez dakigu, baino gauzako hobetu behar direla ere, ari dira hobetzen, baino oraindik bidea gelditzen zaigula ere, nik uste horretan denak ados gaudela, ez da? Bai. Eskerrik asko. Hemendik jarriko genuke, telesaiak estrenatzen diren unean, igual, hau aldatu daiteke, beste solasaldi bat. Napolik izango litzeke, jakina baiet. Eskerrik asko, zue hiruoi. Eskerrik asko. Eskerrik asko crossoverreri, bere ausardiarengatik, eta eskerrik asko zuei bertaratzeagatik, eta jarraitu dezagun honen inguruan solasten hori da eta, ez, bidea, eta hori da nahia, eta hori da beharra. Beraz, mila esker.